Asko iten nahi dut, Iruko. Kasatzea asko. 10-6, aita semeak elkarrekin solasean. Etenaldi eskatuko dute. Bai, etenaldia, azkenean Barriolak eskatutakoa. Aita semeak eskatzera zikoa zen, baina Barriolak eta Justo Nolaetxeak lehenago eskatu dute. Etenaldia iragarkientzat. Gasteizko eta pilotalekuan Barriolak 10, Martínez de Irujok 6. 23 minutu pasatu dira. Irujok lehen biziko sake atera duenetik. 5 minutu terdi eskaz daramatzate jokoan, 117 pilotaka da. Irujo ez da bilongi. Barriola bere lana ederki egiten ari da. Abelek saskira jo du. Hor dituzue, gure lehiaketan parte hartzeko erabilitzak zuen telefono zenbakiak. 806, 51, 69, deitzeko. Eta 711 sakelako telefonoarekin SMS-a bidaltzeko. 6 euro zozkatuko dituko asmatzaileon artean. 6 eta 10, 10 eta 6, hobeto esan da. Barriolaren sakea. Gaiztoa oso, eta tanto. Lanerdiak egin ditu dagoeneko Barriolak. 5 tanto zaurretik da Lanerdietan, sakez Iruna. Bai, hau oso gaiztoa hau esakea, eskorkatu sartuek eta... Beldurgarria benetan. Luzegi hau. Abel Barriola. Azpitik oso gurutzatua, ongi eutsi dio Irujok. Ederki Barriola. Irujo. Egurrean orain. Airearen bila, ez da oso aukerakoa, ongi ireki duala ere. Eta tantoa Barriolarentzat, ederki bildu du. Primeran bildu du zabaletik. Eta Irujo aldageletara doa. Joan nahi zuen behintzat. Ez da egitutziko diote, Xavier. Uste dut ez diotela utziko. Epaila korrika joan da atzetik eta... Nola nahi ere, etenaldia izango da iragarkiak.
Juan Martínez de Irujok aldageletarako bidea hartu du. Azken tantoaren ondoren, eta oraindik ez da ageri. Oraindik ez da ageri. Ikusi duzue azken tantoa nola bukatu den, Abel Barriolak zabaletik ezin hobeto bildu du. Eta Irujok ezker horman sartzerako jotzeko asmoa zuen. Baina, ohartu denerako ezker horman sartu zaio, eta ez dakipa, beste kolpe txarremat hartu ote duen, lehendik ere hainbeste hartuta dagoen azkiki horretan, edo... Ez, hor galtzak eta gerriko lotzen ari den da gerriko zeak izango lehen gerriti hirian ze horrengatik. Lesio horren haute da ba. Xabier. Bai, Koldo. Bai, aldakeletan sartu denean, hor zaietzalde hortan igurtzi batzuk eman dizkiote eta pomada moduko bat ere eman diote, baina nik uste dut gehiago dela nolabait partidua gelditzeagatik, gozteagatik, duen minagatik baino. Asko esatea izango da agian, baina gehienok uste dut hori pitzatzen dugu. Koldo, hurrengo tantoaren ondoren, ea Jose Mari Urrutia medikua harrapatzeko moduri daukazun, hortxe dago atseden hartzeko setorren atzean eserita. Barriolaren sakea 6 tantoz aurretik da. Gaiztoa oso eraman Irujok. Eta Irujoren keinu hori etzai bat ere gustatu. Orain berriz lepoari heltzen dio. Ez tagizer duen Irujok. Baina zerbait bai. Chema Urrutia hemen dut. Azpeko zenagilea, Chema, parece que tiene algún problema, Juan. Ahora mismo parece que le ha dado una contractura en el cuello, pero antes el vestuario se ha retirado porque el vendaje que hemos puesto subcostal para proteger el oblicuo se le había aflojado y estaba molestándole. Ha sido solamente eso, recortar el vendaje y sujetarlo un poquito más. Muy bien, gracias. De nada. Tira. Ea ez erreztuen, Irujoren sakea. Haze errestoa, ikaragarria benetan pasa izan hor, ez? Ez, ikaragarria. Baina ez duen asko behar, Benetan, harritzeko izan da Barriolaren errestoa. Baita ezkerka da hori ere, ederra benetan. Seiterditik, Abel, airearen bila Irujo, bebetik sartu behar. Ireki Abelek, goleaz bildu Irujok. Zoragarria Abelen tanto hau. Motz-motzean nola ireki du. Benetan ederra, zer olako tantoa jokatu du. Harrigarria, bai. Tanto oso nahi izan eta ikusten dek Abel konfiantza eta fede ikeragarrekin daula. Eta gauze gatea ikusten zizkiok, Gauzai egiten hasian ere, den atea zaio. Gauzek oso ondo egiten nahi dek. Ondo egiten da ateatzen, bai. Irujori ez bezala? Bai. Irujoi berriz, hasieratik berriz, gauze ez zaizkio gatea. Lokaldik eta gehienetan ez zaizkio ez dik asmoatu. Hor pilota bihurria zen, ezker hormatik irtendakoa eta nola ireki duen motz-motzean, txaparen gainean ikustekoa izan da. 13-7 Jaun Andreok. Atera du Abelek. Eta ez zin eraman Irujok. 14-7 aldea gero eta hundiagoa da. 154 pilotakadaren ondoren. Partidak 31 minutu dituela, jokoak 7 eskas. 14-7